Bergararrok erantzukizunez jokatzen jakin dugu, eta COVID-19 edapenari zuhurtziaz aurre itzen gabitz. Alarma egoeriai aurreratu jakon Bergara eta Bergarako udala, eta neurrisak hartzen lehenengotakoak izan ginen. Udala berrantolatzen eta bihar berrixe begira jartzen, arreta eta gizarte zerbitzuak indartzen eta desinfekzioa hasten. Alarma egoera esarri zanean, urgentziazko biharrei erantzuten jakin ginoan herri bezala. Zaintza saria osatu zen, eta elikagai bankuakin eta Karitasekin elkarlanean oinarrizko elikagaixak herritxardanen eskura egotea bermatu zen. Larrialdiko laguntzak sortu die, baliabide propioak izateko zailtasuna zeuken eskola umiei, interneterako konexioak eta eskola materiala bermatu jakue. Bergar guztien oinarrizko arreta izan da helburu nagusietako bat, eta hala izaten jarraitzuko da. Egoera oso berezia eta gogor eduki dugu, arlo sanitarioan, sozialean, ekonomikoan. Egoera honi buelta emon eta herrisa bizitzeko aurrera begira dago Bergarako udala, eta datozen hilabetetarako plan integral bat lantzen dihardugula aurreratu nahi dugu gaurkoan. Arlo guztiek ikutuko dituen plan bat, ekonomia, oinarrizko biharrak, kultura, aisialdixa, eta udala dauzkan baliabideak horretara bideratuko ditugu. COVID-19 krisisari aurre egiteko plan integral honen parte izango da aurreko astean ekonomian berraktibaziorako aurkeztu ginoan neurri sorta. Tartean itxita egon dien negozioak berriz martxan jartzeko diru laguntzak, eta terrazak handitzeko aukeria, tasa batzuko baritxu edo bertan bera lagatzeko aukera bebai. Bertako merkataritza, ostalaritza eta zerbitzuek egoera berrizan egokitzeko dauken urgentziaz jakitxun, aurreratu dugu arlo ekonomikoko lehen neurri sorta hori. Baina plan integralak herriko arlo ezberdin guztixei erantzuteko neurrisa jasoko ditu. Arlo sozialean, kultura eta zaintza, hezkuntza eta aisialdixan. Plan integrala garatzeko elkarlana bultzatu nahi dau Bergarako udalak. Herriko eragile, norbanako eta enpresak entzun nahi ditugu. Udalbatzako alderdi danen proposamenak batu nahi ditugu. Danon ahotsakin osatu nahi dugu plan hau. Udarako hildo nagusiak edukiko ditugu, eta lanian gelditxu ari gabitz honezkero. Datozen egun eta astietan, hainbat eragilekin harremanetan jarriko ga euren proposamena jasotzeko. Datozen hilabetiei nola aurre ingo dotzagun asmatu beharra daukagu, eta horretarako elkarlanean jardun beharko dugu ezinbestean. Bukatzeko, altxatu nahiko nuke hasieran esan duten bezala, Bergararrok erantzukizunez jokatzen jakin dugula, baina ez daigun ahaztu birusaren mehatxuak hor jarraitzen dabela. Ez badugu arduraz jokatzen, herritxarrok oinarte lortutakoa galdu geinkela. Eta hortaz, deseskalatze fase honetan be ez gaitxezen relajao. Jokatu digun danok erantzukizunez, eta egin digun herri guztion artean.